ahotsa nabarmena ez izaten saiatu zen. Hitzak arreta zebakiz eta haien arteko etenaldi luzeak eginez. Aita gozaritara itzuli zen, baina arrebak susurlatu zuen. Gregor, zabaldu atea, arren. Baina Gregorrek ez zuen pentsatzen zabaltzea, eta postu egin zen bere bidaietan hartutako ohiturarengatik. Etxean ere gauez ate guztiak giltza ziztekoa. Hasteko, lasai eta enbarazurik gabe jaiki nahi zuen. Jantzi eta batez ere gozaldu. Ondoren hausnartuko zuen zer egin. Argi baitzegoen ohean pentsatzen egonda ezela zentzuzko ondorio batera helduko. Lehenago ere sarrita nabaritu izan zuen minzor bat ohean. Agian gaizki etzanda egoteagaitik. Baina jaikitakoan irudipen hutsa bihurtu izan zen. Eta oraingo sentipenak zertan geratuko ziren ikusteko gogo zegoen. Inolako zalantzarik gabe, ahots aldaketa hura ezen burutik beherako txar baten seinalea baino. Saltzaile bidaiaren ohiko gaitza. Erraza izan zen tapakia botatzea. Gorputza apur bat konkortu eta ura bere kabuz erori zen. Baina handik aurrerakoa zaila zen. Batez ere Gregor hain zabala zelako. Besoak eta eskuak erabiliko zituzkeen pizkarra tentetzeko, baina haien ordez zango pila ura zeukan, etengabe batera eta bestera mugitzen, ezin menderaturik. Haietako bat tolestu nahi izanez gero, lehena zen luzatzen, eta zangoarekin nahi zuena egitea lortu bitartean, beste guztiak beren aldetik mugitzen ziren, bizi-bizi eta mingarri. Ez nadin ohean alferkerian egon, esan zuen Gregorrek berekiko.